Gregorio, ez aiguzu, gero hemen nabartzeko, aiken izena zelan zan? Agustin Milikoa. Agustin Milikoa? Eta ama? Josepa Izundegi. Ama. Da zenbat nebarreba izen zaiezu, gero zaie? Gu bost. Bost. Ni hau gaztena? Hau gaztena, da gero Carmen, Rosario eta Pilar. Da Pilar. Eta Julian gaztena? Hau gaztena. Gaztena. Amarroten aldi, amaikian partia. Amarroten. Baina amaikia. Agustin eta Amarroten. Eta Agustin Uriben jaizu esan? Ba. Da beste mundura horra eskontigoaz, nigetiak izinak nana Uriben nintzen zentuarek. Ez amatatzen ordu lehen familizen izena izetu ziren. Atia mundura guzetu ez, gero bai. Nipez. Egitzien nipe da. Badino barroa. Da, eskontu da beste ateturungo nire hola dutan bizitzen eta markezi nire bizitzen kosniera tiaiaria. Are, turungo, galarra, miliko nire turungo hor biziria. Da... Eta ama nungu esan? Garaikua. Laspiteko. Laspiteko Pedro Maestro zutzen. Bateko, solteru. Izundegi ordu edo? Izundegi. Milikoa izundegi. Da Pedro Marin lekokua. Simona za. Aniana bai. Ebera iruzien da. Da iken nunik eban bierra? Durungon. Ero zalde horren, zeri, anemaniko bizun. Ba, ane joan da bierra. Da ze bierra eban? Ba, ane ordu niako da, lauak ego lehena izetzen tailer ustiko beru egiten. Da gran beizeko tezin bortu eta are beizeko hortan da. Lauak izetzen horran izan zen. Gero bazan. Jardun, baserri jarra bezan, Agustin? Ba, guri izan bazarren bastante izan usi. Segizitze begetola beti dira zen gara du desentiero. Beti oine horrentza antzarte hori.